Kaixo, Guzu eta Iraide gara. 14 urte ditugu eta Galdakoan bizi gara. Irakurri dugun liburua Zibaren Malkoa da, eta idatzi duena Cesar Mallorquí du izena. baina itzuli duen pertsona Irene Aldasoro da. Eta Paco Jimenez ilustrazioak egin ditu. Liburu honetan kontatzen digun historia da mutil baten aita gaixotasun bat dauka eta bidali behar ditu bere semeei bere osabaren eta izekoren etxeetara. Orduan, Javier, gure protagonista, joaten da bere izekoren etxera, eta hor ezagutzen ditu bere lehengusinak. Rosa, Azucena, Violeta eta Margarita. Etxe horretan gauza arraroak gertatzen dira, baina hori jakiteko zer gertatzen den irakurri behar duzue. Guri asko gustatu zaigu, eta interesgarria iruditu zaigu gauza arraroak gertatzen ari zirenean. Baina parte txarra da oso luzea dela eta batzuetan aspergarria egiten da. Baina guk gomendatzen dugu, ze oso erraz irakurtzeko da, eta luzea da, baina arin irakurtzen da. Espero dugu gustatzea. Agur!